Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoan Berriozarera hurbildu gara, bertan Alasne Irigoienekin elkartu gara, bigarren hezkuntzako irakaslea, momentu hauetan nekaro zen, eta baita ere, bertako Berriozareko konpartsako kidea. Lehenengo galdera, konta iguzu, noiz sortu zen bertako konpartsa? Hemengo konpartsa sortu zen 1970ko hamarkadan, eta izan zen eskatu zutenean bertako bizilagunek 3 erraldoien buru. Baziren 3 figuren buruak eskatu zituztela eta hoiekin ikusi zuten ezin zituztela kilikiak egin oso txikiak zirelako eta beraz erabaki zuten 3 erraldoi egitea. 3 erraldoiak ziren 3 errege, 2 txuri eta beltz bat. Eta erabaki zuten beraiek dantzatuko zituztela. Beraiek sortu zituzten gorputzak eta hemengo txarangarekin, hemengo peinek dantzatzen zituzten. Badakigu zerbait gehiago hastapen horien inguruan, zenbat jende ziren? Ia esan ez dakigu asko, soilik hori, herriko auzokoek egin zutela eta peinetan dantzatzen zutela eta txarangare batzela peinakoa. Dakiguna da, ez zela orain bezala dantza egiten, baizik eta kaletatik soilik paseatzen zirela. Eta oraingoan pertsonaien inguruan galdetuko dizut. Konta iguzu, zein izan da konpartsak izan duen evoluzioa hastapenetik gaur egun arte? Hasieran ze pertsona izan dituzten eta gaur egun zeintzu dira ere dituzuenak? Hori esan bezala, hasiera batean auzokideek egin zituzten 3 erraldoi buru horiekin eta horiek egon ziren 10 bat urtez eta jada 1982 aldera herriko alkateak erabaki zuen berritzeko ordua zela eta egin zituen 5 kiliki eskatu zituen. Izango liratekeela Negrito, Payaso, La Bruja, Dragoia, Napoleon, eta horrez gain eskatu zuen ere zaldiko bat. Gaur egun horietatik ditugu guztiak Payasoa izan ezik. Egia da berritu direla eta konpondu direla, baina orokorrean egitura da berdina. Horren ostean, 83an eskatu ziren 4 erraldoi berri, eta baziren Pospolina, Pamplonika eta Bikaseroak. Eta hauek eskatu zitzaizkion Aragonesa de Fiestasi. Horiek ere baziren karton piedrazkoak eta baziren nahiko pisutsuak. Eta egia da, batzuk pisatzen zutela besteek baino gehiago, orduan batzuk eramatea besteak baino zailagoa zen. Eta azkenik da, uste dut izan zela 88an, eskatu ziren gaur egun ditugun erraldoiak, lehendabizi 88an eskatu ziren 2 mayordomo, eta hauek eraiki zituen Jesus Maria Ganuzak. Figura hauek erakusten dute Nafarroako tradizioa, jantziekin eta gero 1989an eskatu zen beste bikotea, izango zirela pastor eta vendimiadora. Eta horiek ere hein handi batean erakusten dute
garai horietan zeintzuk ziren hemengo lanbide ohikoenak, ertzaina eta mahatsbiltzailea. Orduan, hastapenetan aukeratu ziren pertsonai horiek, hautaketa horretan ere bai eboluzio bat izan da, ez? Hasieran agian ez zuten loturarik bilatzen, baina ja azkeneko pertsonai hauekin bai bilatu izan dutela, ezta? Hori da, hasierako pertsonai horiek baziren aragonesa de Fistasi eskatu zitzaizkionak, eta aragonesa de Fistasek egiten zuen prototipo bat herri guztientzat. Orduan, gaur egun hemen ditugun kilikien berdinak aurkitu ditzakezu Euskal Herriko beste toki batzuetan, baina baita Aragoien eta Errioxan ere. Orduan, baziren nahiko prototipoak, ez da. Pertsonai horien ezaugarrietan murgilduz, komentatu duzu ez, papel kartonekoak zera hasierakoak, Mari Ganuzak egiten dituela ere gaur egunekoak. Horre ezberdintasun bat izan da ere bai ez, azkeneko pertsonaiek adibidez, fisikoki ezaugarri ezberdina dituzte, pisua jaisteko? Bai, hasiera batean, hasierakoak esan dudan moduan auzokideekin zituzten eta baziren nahiko desegonkorrak, oso gaizki orekatuak eta beraz oso zaila zen mugitzea eta horregatik ziurrenik ere ez zuten dantzatzen horiekin. Gero, egon ziren beste lauak hobeagoak ziren, baina beraien artean ere bazauden deskonpentsazio handia, baziren oso luzeak eta horrek zailtzen zuen mugimendua. Eta egia da, bi bikoteen artean bazegoela izugarrizko desberdintasuna. Batzuk baziren oso arinak, edo arinagoak, 48 kilo inguru, eta beste batzuk pisatzen zuten 77 kilo inguru. Orduan, deskonpentsazio handia. Eta gaur egunekoak badira zabalagoak, eta horrek ematen dizu nolabaiteko egonkortasun handiagoa. Eta orduan errazagoa da mugitzea, dantzatzea, egia da pisotxoak direla, hala ere, baina mugimenduak laguntzen du. Pisua konkretuki eranez, gutxira bera badakigu zenbatekoa izango litzateken? Bai, altuera bada 3 metro 50, gutxi gora bera guztiak, eta pisua 49, 53 kilo inguruan daude guztiak, gaur egunekoak. Eta orain jantzi dagokionez, aurrek hasierako jantzi horiek, bertako jendeak imaginatzen dute aukeratu zituztela, ez baina nola komentatuko diazu, eta gaur egungoak ere bai, ze eboluzio eman da, norek aukeratzen dituzte jantzi horiek, nola lortzen dira? Hasieran bai herrikoek aukeratu zituztela jantziak da hola, eta gero esan dudan moduan baziren figura berdinak toki guztietarako orduan hori etortzen egina. Baina orain eskatu denean Ganuzari, eskatu zaionean egitea erraldoiak, berak ekartzen du dena egina, baina bai ematzaiola nolabaiteko argazkirik edo berak ikusteko zeintzuk diren hemen goiturak eta horrekin egiteko jantziak. Orain ja pixka bat dantza eta koreografia blokera pasaz. Ze dantza mota dantzatzen dituzue konpartsan? Funtsean badira bi dantza mota. Alde batetik daude balsak, dela dantza, koreografia eta bestetik pasakaiesak. Orduan, pasakaiesak ez daukate koreografia bat, pertsona bakoitza badoa bere erraldoian eta egiten du nahi duena. Baina balsek bai eskatzen dutela nolabaiteko lanketa, ezta? Orduan, funtsean bals guztiek badaukate neurri berdina. Orduan, balsa sortzeko bosta sola zaigu ze doinu dagoen. Orduan, egon daiteke abesti bat edo beste bat. Azken finean erritmoa bada berdina. Orduan, guk sortzen dugu erritmoaren arabera. Badira 80 pauso eta sortzen da horren arabera. Eta orduan, gaiteroek jotzen dutenean, jotzen dute zein bals, baina dantza bada zuk sortu duzuna. Zagitungi azaldu duen. Hau da, berdin zaizue zein den abestia, ez? Zueia pausoak badituzue, erritmortakoak eta... Abestia aldatu daiteke, baina dantza bada berdina. Eta orain, ekitaldiekin zerikusia duten galderetara pasako gara. Urtean zehar, ze ekitaldietan parte hartzen duzue? Bai edo bai parte hartzen da herriko festetan. Eta herrian eskatzen diren beste ekimen desberdinetan.
badela korrika, edo badela berrizarko eguna, edo ez dakit. Baita ere udalak eskatzen duenean, ze azken finean erraldoi hauek udalarenak dira, eta beraiekin koordinatu behar gara bideratzeko ikuskizunak. Orokorren ez dago arazorik, eta beraiek eskatzen dutenean gu bagoaz, eta guk eskatzen ditugunean figurak ozen dizkigute. Horrez gain, normalean egiten dira nolabaitzeko trukeak beste konpartxekin, eta joaten gara bertako festetara, eta gero beraiek datoz hemengo festetara. Orduan, gutxienez hemengo festetan bai, eta gero egiten den trukeen arabera. Adibidez, zein etortzen zaizu burura? Ze topaketak egin dituzu edo zein trukatek? Egin diraen topaketak, etorri dira adibidez Bergaratik edo Muniainetik, eta gu ere joan gara bertara, edo Iruña herrian ere beste toki batzetara, adibidez Burlata edo Uhartera edo. Eta hola urrunen joan garen tokia izan da Valentzia edo Murtzia. Eta orduan horrelako topaketetara edo kanpora joaten zaretenean, garraioa nolakoa izaten da? Eramaten ditugu erraldoiak kaxa batzuetan, kamioi batean, izan behar da kamioi altu bat eta nahiko handia kaxa guztiak sartzeko, orduan guk egiten duguna izaten da erraldoiak desmontatu, alde batetik kabaietea edo gorputza eta bestetik soberan dagoen gorputza buruarekin, eta sartzen ditugu gorputza eta burua kaxa batzutan, eta kaxen atean badago erraldoi bakoitzaren argazkia, eta bestetik badoaz kabaieteak. Orduan, sartu behar dugu guzti hori kamioian eta horrekin eraman. Orain gaiez aldatzen, Alasne, zein da jai egunetan konpartsa eta herriaren artean dagoen lotura? Nik esango nuke lotura polita dela. Azkenean, ikusiko duzuenez, Nafarroan kiliki eta erraldoiek badaukate nolabaiteko tiroia, eta hemen ez da desberdina, ume asko mugitzen ditu, batez ere haurrak eta gurasoak, azken finean beraiei begira egindako ekimen bat da, eta gainera goizez da, orduan umeak bertan daude, eta gustoko izaten dute, eta bai, hori, ume asko etortzen dira, eta hori adibidez ikus daiteke askotan festetan edo ateatzen direnean nola umeak jartzen diren beraien erraldoi propioekin edo etxan egindako erraldoiekin edo kilikiekin benetazkoen atzean eta badoaz beraiek ere desfilatzen. Eta hori gero ere ikusten da sartu nahi dutenean konpartsara gogo hori ez da, azkenean polita da. Zuk hori izan zenuen? Ez, nire kasua beste bat izan zen. Eta orain ja pixkate konpartsaren egoera gaur egun, zenbat partaide daude? Gaur egun 30 bat, baina COVID-aren kasua kontuarengatik, aldez aurretik egin den gehiago, gero joten gara, baina gutxi gora bera orokorrean 30 pertsona. Ikusten dugu, dantza bakoitzean, gaiteroak, gero dantzariak bereek ere egoten direla, denetara 12 pertsona izango dira, baina horretaz gain ere lan asko, lan haunitz badu konpartsa batek, zenbat zebertze lan egoten dira horren atzean, eta zenbat jende gehiago ere baude hor. Ia da berriz arren, gertatzen dena da, alde batetik badaudela gaiteroak eta bestetik bagaudela konpartsa, garela figurak mugitzen ditugunok. Eta orokorrean bagoaz, 3 gaitari, 2 erraldoiko, orduan gutxi gorara 6 gaitari, eta gero erraldoi bakoitzean 2 pertsonatik gora, beti. Orduan egun horretan dagoen jendearen arabera. Bestetik baditugu kilikiak, orduan figura horietan berriz ere 2 gutxienez figura bakoitzeko. Eta gero horrek guztiak behar du bideratzeko atzetik egiten den beste lan bat, ezta? Bai udalarekin hitz egitea, bai kuadratzea nor joango den ze erraldoitan edo ze kilikitan,
hitz egitea ere beste tabernekin edo okindegiekin edo bizilagunekin, ze beraiek eskaintzen dizkigute otorduak edo, eta horiekin administrazio edo burokrazia lan hori ere egin behar da. Bale, eman dezagun orain bertako Berriozarreko gazte batek zuekin konpartzan hasi nahi duela. Nola izaten dire hasiera horiek, ikaste prozesu hori, nola egiten duzue? Vale. Desberdina da, kilikia izateko edo erraldoia izateko, ze azken finean, kilikia izatea errezagoa da zentzu horretan, ez duzulako izugarrizko figura bat mugitu behar. Orduan, normalean gurekin kontaktuan jartzen dira, etortzen dira egun batean bajerara, batez ere uda sasoian jada hasten garela gu mugitzen, eta ikusten dute nolakoa den aurkezten zaie jendea, nolakoak diren figurak, eta orduan, kilikia izan nahi baldin badu, egun batean jada geratzen gara berarekin, eta egun horretan egiten doa proba. Badoa beti norbaitekin oso gainean, ze azken finean, zu bazaude kliki baten barnean, baina zure ikusmira bada oso murriztua, zuk ikusten tubo batetik bezala. Orduan, lehenengo inpresioa bada pikin bat arrotza. Eta orduan lagundu bartzaio eta, bueno. Eta bestetik badago erraldoiak mugitzeko kontua. Horretan bada pikin bat konkretuagoa, ze bai eskatzen dela estatura bat edo minimo bat izatea, bai adinaldetik, gutxienez 16-18 urte izatea, eta gero erraldoi bat mugitzeko adina indar izatea. Orduan, horretan bai etortzen direla entxegoetara, mugitzen dute uste pixka bat figurak, ikusten dute nolakoak diren, ohitzen dira, eta hastapenak dira kale jiretan, ez dute inolako baltxik egiten, eta gero ja ohitzen direnean, bai izango litzatekela da baltxak eta dantzak egiteko. Eta emakumeen presentzia, konpartsan, zer nolakoa da momentu hauetan? Gaude emakumeak, baina orain bagara gehien bat edo administrazio lan horietan, aipatu ditudan horietan, edo kilikiak mugitzen ditugunak. Ederki. Eta aurrekontuari dagokionez, zein da finantzatzeko duzuen modua? Aurrekontu zehatza nik ezakit eta ezakigu. Baina, esan duan moduan, gu bagara udalarekin konbenioan gauden konpartsa bat. Hau da, figurak badira udalarenak ze beraiek erosi zituzten eta beraiek ordaintzen dituzte arregloak eta alakoak. Baina, beraiek ematen digute nolabaiteko aurrekontua, urtean zehar trukaketak egiteko aurrekontu horrekin. Alasne, ze onarpen edo eragin sozial ikusten duzu konpartsak duela bertan, Berriozarren? Esan duan moduan ikuste dut tiroia daukan zerbait dela, hori batez ere umeekin eta gurasoekin eta hola, eta egia da ekimen kulturalak daudenetan eta deitzen dela konpartsa ekitaliak egiteko eta dantzaldiak egiteko. Orduan nik uste dut Berriozarren berezko zerbait dela. Adibidez, nik uste dut hori nahiko ikusgarria dela Berriozarko krosa edo Berriozarko txapelketaren bat irabazten duzunean, batzutaren baten dizute sari gisa erraldoien figurita bat. Hor herrian zentratua eta herrian sustraitua dagoen zerbaita. Bertako identitatearen parte bezala, ez? Nik uste baietz. Eraten zenuen ere bai, nola, aurrek, abonizetan ez, bauten miresmen bat, erraldoiekiko argazkiak ateratzen dituztela. Jakingo zenuk eraten zeintzu diren maitatuenak, pertsonaietan? Esan, erraldoien aldetik ezingo nizuke esan, ze badoa denboraldika, ezta? Noizbaiten hartzaia, beste batzuetan maiordomoa, festa batzuetan batzuek daramatzate beste batzuk baina txupete gehiago, orduan ez dakit. Baina egia da, kilikien aldetik maitatuenak direla dragoia eta beltza. Nik uste dut hori ere egin batean badela, azkenean figura harinagoak dira eta jende txikiagoa sartzen gara beraietan, eta azkenean ematen dizu nolabaiteko dinamikotasuna eta azkartasuna umekin elkarrekin aritzeko, eta
Orduan, umeek ere gustokoa duko dute hori, interakzio hori. Beldur gehiago ematen dute horiek, ez? Bai, bueno, ez da soilik beldurra, baina bai jolasten duzula gehiago, aritzen zara gehiago korrikan, edo, esagit, lakorik. Eta oraingoan elkarrizketari amaiera emateko, egingo zeniguke azken hausnarketa bat, ez asmo dituzuen aurrera begira? Ba, orain, momentu honetan, asmo garrantzitsuena da berrartzea. Ez da, egon gara oso geldirik, pandemia dela eta hasi gara berriro entzaiatzen, eta asmoa da, aurten jarraitzea berriz trukaketekin eta festetan ateatzen, eta azkenean horrek sortzen du talde dinamika polit bat, eta kohesio bat, eta azkenean ez da soilik konpartxa bat, figurak ateatzen dituena eta kaleetara ateratzen dena, baizik eta taldetxo bat, eta guk ere disfrutatzen duguna. Eta hori plazaratzen baduzu eta bestek ikusten badute, ere mugimendu politagoa da, ezta? Nik uste dut hori dela berriro orain daukagun helburua, berriro martxa hartzea eta gu berriro ere elkartzen hastea eta hor berriro bultzatzea. Horrekin utziko dugu, espero dugu bizkor plazaratzea, berriro ere konpartsa, eta ongi segi. Bale, mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.